eta aste honetan minbizia duten pertsona eta haien senideekin bat egiteko www.minbiziarenaurkakoastea.com webgunera sartzea gonbidatzen dizuegu. Mila esker eta animo guztia. Arratsaldeon. Minbiziaren aurkako astea den honetan, Hondarribiko arraunlariek gure atxikimendu osoa eskaini nahi diogu mugimendu honari. Hemendik ere besarkada handi bat bidali nahi diogu minbizia nolabait eragin dien pertsonei, bai zuzenean edo bai zeharka. Egia esan, minbizia gero eta gehiago agertzen da gure gizartean, eta seguru denok dugula gaixotasun hori izan duen norbait gertu. Horregatik, aste honetan minbiziaren aurkako astea izango da bidasoan. Minbiziaren aurkako astea.com webgunea bisitatzera gonbidatzen zaituztegu, ekimen hortan parte hartu eta minbiziaren aurka borroka egiteko. Mila esker eta haupa! Animo!